nik etxea. Eta hemen ze pisotan bizi. Etzekia, ja, horren Ai, beste ai, ai. etzekia. Joder, kriston etxe garra du. Bai, jode. Iruñeko etxerik politenetakoa. Irria aurria noraino heldaiteke gabezia niretzat beti zen berezia zuregia. Iruditzen zait, familia horrek, kasu honetan, Etxeberria Alvareztarrak edo sekulako adorea eduki dutela eta sekulako ekimena eta gaia denboran luzatu dena eta preste egon direna 40 urtez beren familiarra, beren aidea bilatzen egoteko eta bilatzen segitzeko. Agertu nahi ez duen aurpegian gauerdian. Naparra kasu irekia da liburuaren titulua, eta liburuaren amaieran ere baikortasunez ero baikortasun ikutu bat behintzat eman nahi diozu, eta hainbat hildo aipatzen dituzu, auzia irekia dagoela esanez. Hildo horietakoren bat ikusten duzu sendoago edo premia handiago duena esate baterako? Bai, bueno, hor, zuk esan duzun moduan, badira hildo batzuk. Batez ere nik uste dut, badagoela gauza bat pendiente dagoena eta aspaldi eskatu bat, hori da lehenbailen soluzionatu beharko litzatekena. Eta hori da, DAX edo inguru hortan egintzan lehenbiziko induzketa bitoki zeuden begiratzeko, eta orduan hasierako hortan toki bakar batean egintzen gorpuzkinaren bilaketa edo zulaketa eta bar, eta ondala 2 urte eta piko eskatuta dago beste erreguzko komisio bat edo komisio erregatoria bat berriz ere joateko toki hartara eta begiratzeko beste bigarren tokian. Eta hori familia zain dago eta danok zain gaude, ia noiz arraio egingo den bilaketa hori edo zulaketa hori edo induzketa hori. Nork desagertarazi zuen Nafarra? Eta hemen Nafarraren kasu honetan 3 hipotesi behintzat aipatu izan dira. Bat, komando autonomoak izan ziren. 2, eta bera izan zen. 3, batallon basko-espainol, orduko talde parapolizialak izan ziren. Bueno, hauek errebindikatu zuten, eta zuk ere azken hauei ematen diezu liburuan hipotesi horri ematen diozu, sinesgarritasuna. Bai, hori delako niri bintzat, modu nabarmenean sinesgarrien egiten zaidana. Los grupos antiterroristas de Liberación GAL se han atribuido el atentado que costó la vida a 2 ciudadanos franceses en la localidad fronteriza de Cibourg. Hainbat zeharkako froga aipatu litezke, baina niri oso nabarmen iruditzen zaidan bat da Nazio Batuen erakundearen desagerketa, bortxasko desagerketaen taldeak egindako aitorpena, 2014 urtean talde horrek izendatu zuelako Naparra bortxaz desagertutako o desagerraraziko persona. Alde batetik esaten dute delitu hori, nazioarteko zuzenbidean tipifikatua dagoen delitu bada, eta ezaugarri batzu ditu. Eta ezaugarri horietako bat, segurutik importanteena da, desagerketa egin duena egilea estatu bat izatea. Bai zuzenean edo bai zeharka, alegia, ez estatuaren egitura jakin batek, baizik eta estatuaren babesa eduki duen beste talde batek edo abarrez. Neri hori bakarrik horrek hori iruditzen zait bere garrantzia duela, ez?
eta bestetik biktimen gaia dago. Eta biztan da, Naparra biktima bat izan da, baina bere familia ere biktima da. Liburuan sarri aipatzen duzu familiaren sufrimendua eta sarritan ikusten da pasarte desberdinetan nola egiten duzun bat samin horrekin, ero nola miresten duzun baita ere familiaren jarduera Naparraren bila. Kasua irekita dago alde batetik, beste ezaugarri bat, delitu horren beste ezaugarri bat dalako delitua etengabea dela, ez dela bukatzen persona agertzen ez den arte, baina alde batetik hori dago, baina beste alde batetik irekita dago baita ere familiak segitzen duelako bilatzen eta segitzen duelako enpeño hortan eta lan horretan, ezta? Haiek mantendu dute bizirik, ezken finean urte hauetan guztietan kasua, ez? 17 urte nituenik, Jose Miguel Desagarta erazi zutenan. Nere bizitzaren bierena baino gehiago badara matzat, Jose Miguel berriz ere gurekin izateko, etxean edukitzeko, joder. Hainbeste hitz egiten den errelato horri buruzko hainbat hausnarketa ere egiten dituzu liburuan, eta horren harira galdetuko nizuke Naparra auzia zertan nola geratu da Euskal Gizartean auzi hori gaur egun? Egon da pixka bat larbatua bezala esan dezagun, edo lo bezala, eta nik uste dut azken bizpairu urte hauetan, eta batez ere, segurutik, Nazio Batuen aldarrikapen hori, edo izendapen hori gertatu zenetik, 2014 urtetik, handik eta hemendik beste indar bat hartu duela, ez? Eta pentsatzen dut, nire belaunaldikoen artean, oraindik bizirik dagoen auzi badala. Gero behar bada, gazteagoa direnak ez dute horren beste ezagutuko, edo ez dute bat ere ezagutuko, baina horretarako ongi etorriko da, bai liburua, bai laster izango da dokumentala, eta ez. La forma de descansar es teniendo el cadáver. Arakalak dauzka agerian, agertu nahi ez duen aurpegian. Horretara kutsi behar da, hola, edo.